Mirendia de Gereñu Eskoriatzarrak txondorrekiko interesakin jausorotarrenien bukatu dau, informazioa eta dokumentu zarrak batzen. Jausorotarrek urtietan egin daue txondorra eta gu bertara etorri gara, zelan itxezabien, ikustera, ezagutzera eta posible bada ikastera. Mirani, oi kapitani, horrengokoa. Pandemia gara izan, Eskoriatzako inguruetan txondorzulo ugari zauzela konturatuta, txondor bat itxia proposatu zaben Mirendia de Gereñu Eskoriatzarrak. Txondorra ez dain, baina ikerketa baterako eta hainbat udala artxibo eta bestelako jasotzeko aukeria mundau, ez da, Miren? Bai, asko gainera. Eta oso politia izan da. Zeatik, azkenien konturatu itxen zaela, hemengo gauzak, nire txekuek, ubideku edie, baina garai igualetan gauza igualak itxen zauiela bebai, ez? Eta, jabetu nintzen, hemen txondorzuloz josita dauela, entorno hau, eta pagomotxaz, eta horren esker, gaurko egunien dauku basue. Bestela hemen, momentu honetan, garai honetan jaetzan egongo basoi. Dana eskilmauta egongo zan, ez? Eta, jabetu nintzen bai, bi modu egon ziela basuek esplotetako bata, baserritarren modue, eta gero beste bat, kanpotik etorritako jentie, lanbide moduen euki hauien hau. Baserritarrek ingo hauien urtien behin edo irrita, eta bestiek urte osuen hortaz dediketan ziren orduen, hause izan zen, undez kalabro, ez? Eta hemengo ikatzak erueten hauien zerrajerara eta bebai ajuriara. Ajuria izan zen azeria handi bat, handi astarnak ikusileiki araian, eta kasualidadi bebai, hemengo ikatzak holan, esplotazio hundixek egiten zienak, ara erueten hauien, eta ubidekue bai, osea, entorno danak ara eruetea hauien, ez? Eta bai, politxi izan da hori dana jasotia. Eta behin hori jasota, fijauta, eta udaletxera proposamen bat egin ja, txondor bat eitzeko. Ez da urten aurrera, baina galdezka zertxoa ibe topau duzu. Bai, ez da urten aurrera, asegitzen bileretan Bolibarko hainbat personakin egon nintzen, eta, ez eguen indarrik. Gatzadakuek be dispuesto eusen lagunketako, baina azkenien ordu asko die, zainduin bida ondo, eta, ez eguen indarrik, baina, horren arira, Iñakik ezausten, hemen dauken nik grabaketa batzu, bai, nire aitek eta ibilizien nien, eta, ez da, holan ez dira ondo ikusten, baina igual honekin zehozein leik eguta, oso politia izan da ikusti, nola itzen ziren. Argazki batzu badaz, argazkixetan 97koak diela jarten dau, ikusentzunezkoa orkue izango da, 2 orduko bideoa da eta txondorran prozesu dana erakusten dauena. Egara isen bere moduen ingo zan, garaiko erremintxekin, eta horretxe inguruen, jausorokoek dakixe batez bezta. Euren gara fango gare galdeketak? Hemen Bolibarren azkenak ibili izan diesenak erak die, azkenien hemen zerixo itxea hauienak izango ziren 1900 edo lan, eren bere kura aite eta tiota, horrek, itxea hauien. Ja, erak, generazio honekin lagunketan, baina erak ja fabrikarata hasi ziren lanien orduen, baina erak izan die azkenakin jauienak, eta erak dakixe
horren esplikazioek erak danak. Luis Mari Inurrategi, zeuein baserri zen, txondorra urtietan injozu, ezta? Bai, urte bila baten lehen asko urtero, baina gero azkenien oino gota bost urte ingoen bat, da gero beste 2000 eta zazpixen ero beste bat, azken nengu, Zeuein haitxangatik eta etorri jatzue apur bat, ikasketa prozesu hori, txondorra zelan itxendan, eta esan geike, ofizialki bindala eta 5 urte inzabila azkena, dana dala, hortik urte batzutara be inzabien, eta ondo urten hauen? Hain ondo ez. Claro, faltazien tio eta aitea eta, baina nahiko da ondo, urtean hauen. Haren jaikintza, ezinbestekoa, baina transmitiru zotzuen eta inzabien da ordutik ez dozuen. Zelan itxen da txondor bat? Txondor bat etxeko, lehenengo gertatu bida egurre, eta azten da txondorra iten, egur zenduekin, bili egiten, da gero bukaeran, guk ezate ditzuna arekixek, egur mehiek. Arramatxuek, ez? Arramakin, entzen da zenbat eta txikineuekin, zenbat eta geixo ufitzen da gainien, zerra udana ondo, lurre eta botatzeko, ez da aizeik eta hartu, eta erdixen, egur handisekin, eta abiako, tximinizi erdixen, zue muteko, eta, zimaz, tapau ondo, sekretu hori da ondo piztu. Ondo tapa, ondo piztu. Ondo piztu, eta gero, manteni gue ondo. Politxe zengo zan, hausolanin espada be, baserritxar batzuk bertakoa juntau eta berriro betxo ondo relevante bat itxia, ezta? Hori bai, oso politxe, nipe guztua ikusiko nuke. Iñaki Inurrategi, hemen garai baten txondorra itxesabieneko tresneixia daukotzue, batzuk, ezaguna die jente hartien, baina beste batzuk, ideipez, izena beste jakingo seguramente jente askok, eta, zer dan bakotxa, esan guzkuzu? Bai, esan guztuet. Adibidez, hau, tresna hau, erabiltzen hauen ikezginek egurre pilaketako, txondorra enbizan lekure eruteko. Egurrak hemen gainien jarri? Hori da, egurrek hemen jartzen ziren, eta personi bizkerria hartu, eta erute hauen aldauen lekureino, eta kantzauzko, nekatu ezkeo, berriz, apoieto, eta deskantzatzeko sistema nahiko ona da. Azkenien edo zein errekazulotatik eta jaso bizanien egurra da ez dakin nora altzau, olakoa ezinbestekoa. Hori da. Bestela bizkerrien euteko oso gaizki. Honeaz, adelanto bat. Porrio, masio dekitakona, bere kuinakin, honeik egur handizamarra dienak, koloketako txondorrien, erdibitu, laukitu, iteko, honekin itezan, aizkorie txikiketako. Ezinbestekoa. Hemen dauku, ataketako egur bat, eotezan, zue muteako nien txondorrai, erdixen, zue komeni izetezan, komeni beraino erutie. Eta goixen bota zue munde egurre, egur txikitzuek, eta honeaz, fatezan, poliki-poliki behutze eruten egurre. Hau da, izena dauko belaukixe. Eta hau da, lurre, gero gainien lurre botatzen zanien, tapetako txondorra, honekin, itezan, dana arrastau, eta azentau itxeko lurre ondo bueltan txondor danien. Betiko palie be bai? Palie betek
olakue, o egurrezku, lehena egurrezku, baina, bueno, oin ez dugu, eta olakue, lurre gora jasoteko eta botateko txondorri. Zuzkixe, hau da, hau ibiltzen zan, txondorra, ikusten da, txondorra itxen da nien, dana liso lurre geldikin da, oso liso, eta honekin paseta zan dana. Txondorra dana bueltan, eta geldikita zan oso bardin izte. Lisaketako izete zan, ez? Hori da. Otzarie. Hori be bai, ezaune? Honeik hau ibitzen egurre eta lurren onduen, bitxartien, botatezan horbela, egurren gainin horbela, bezala lurre zartu ingulitzak ez egurretan. Eta horbela botatezan, eta otzari ibitzen gero lurra apur bat hartu, otza txikixe, eta bota eta tapetako lurraz. Gero atzenien, iketza atarateko, lurre kendu eta honekin, itxezan kapaka, bueltan, atara, honekin. Dara beru dut. Zelan daiketan da? Honi dekitako kakue dekitetzien. Hau zan hartarako txe, iketza. Atara eta separau eta begin otziketako zabaldu eta honekin eskuekin ibiltzeko berue da. Atzenien, galbaie. Iketza hundixe eskuekin zakutara zartzezan begin otzitzu ezkeo. Atzenien geldikin da, iketza txikitsu aportu itxin dana eta lurre kentzeko aparketako honeaz. Lurre kendu eta iketza zakura. Garai hartako tresnerixa dana ikus dugu hemen, txondorra ez gare jarriko itxe, baina bueno, beste tresna bat bieko hemen eulidan kentzeko ez dakit kamaran ikusten dan, baina bueno, txondorran inguruen seguro eulirik ez dauela, ez da? Ez txondorra onduen, txondorra itxena lekuen generalien azanu iziten da, leku urna. Bueno, Iñaki, eskerrik asko, emundako azalpen guztixengatik eta ea beste behin txondorren bat hemen Bolibarko inguruetan ikusteko aukeria dukun. Bueno, gu eitxi zaila izango, baina, bueno, ikusti politxe izango litzak ez.